grafiketa bat egin da, izuzen ere biltzarrerako, baina gero eskeniko da kulturetzetan, Carlos Uragak egin du grafitoan reproduzioak jatorrizko tamaina. Ikusten da abezedarioa izugarrizko altxorra da, Iruña topatutako abezedarioa da, estatu osoan, penintzula osoan dagoen, atik zetara arte dagoen alfabeto oso bakarra, oso garrantzitsua. Agertuko da bai azken afaria. Jesusen azken afaria dagoen marrazkia, dagoen reproduziorik zarrena da. Euskagu altxor batzuk, jendea pizka sakontzeu joan dena liluratuta geratu da. Egun nagusi izango da larun batean, maiatzaren 7an, Europa Jauregian, goiz eta arratsaldez, eta benetan, hor programan daukazuen bezala, oso ekitaldi opari izango da, Iruña Behiako grafitoen altxorra, barlo guztietatik sakon aztertuko dutelako, oin arte, gai hau landu duten ikerleek eta txostenak egin dituztene. Begiratuko da, linguistikoki, euskera eta latinean ikuspuntutik ze garrantzitsua den, eta horretarako Juan Martín Elezpuru, Alicia Satue, Mate Alonso, Luis Silgo eta Mikel Urkulak hitz egingo dute. Gero, arratsaldean, gero, altxora arkeologikoaren ikuspuntutik ere bai, noski, hitz egingo dute Liceo Gil, Zubilarrak eta Idoia Filloak, eta baita ere, Jarrizek bideo bat bidaliko digu, ezin du Europara etorri oraingo honetan, aurreko biltzarran egon zen, oraingo honetan ez, baina, berak ere lagundu nahi du, ekimen honetan, argitu nahi du gai hau, esan zuen bezala bere gutunean, ez dago munduan, proba barik, proba zientifiko barik, arkeologo inputaturik mundu osoan. Hemen, Araban gertatzen dena, ez du berak parekorik ezagutzen munduan, ez? Gero, arratsaldean, itxeingo dugu altxor historiko, ikonografia kristaua, eta hori itxeingo dute Konrad van den Tierse, Miguel Thomson, Antonio Rodríguez Menero eta Mikel Larrañagak. Mikel Larrañaga adibidez, kristautasun aldetik, ekarpen oso interesgarri batzuk aipatuko ditu. Eta gero komunikazioen atalean, Ulrike Fries etorriko da Alemaniatik, egiptologiari buruz, aipatu zen, ezinezkoa zela hieroglifiko egipziak egotea adibidez. Berak aipatu digu, ez direla benetakoak, itxurazkoa dira eta hori ikokatzen du berak, egiptomania egon zen, inkluso itxasontzi feniziarretan ikusten dira hieroglifiko antzekoak, baina ez direnak. Horietan esplikatuko digu oso ondo Ulrike Friesek Turingo Unibertsitateko irakasleak larun batean. Eta gero egongo daulako eztabaida zabal bat, ea nola askatzen dugun Iruña Behiako korapilo hau, eta horokiko dugu Patxi Zabaleta, justo Iruña Behiaren kereila kudeatzen ari den abokatuak, eta egongo dira parte hartzen be bai, antolaketa honetan parte hartzen dugun dago elkartuak, eta nahi dugun Arabarako eta Euskal Herriako altxor garrantzitsu hau argitzea, hemen dagoen altxorra parekorik ez dagoelako. Orain, edozein galdera duzuela edo, saiatuko gara erantzuten? Zertan da epaiketaren kontua, joan dena estatuetan? Bueno, begira, egia da gaurko prentsaurrea ez dela horretarako. Baina, pentsatzen dut, nola, azken berriak horiek izan diren, egongo zarete pixka bat gozez, ez? Inguru horretan. Besterik gabe, egia aurkeztu genuen, Iruña Behiakoek eta epaileak onartu digu, gainera berak esan da, hor auton eta oso ondo irakurtzen da, berak ere, bigarren hondamendi honetan, hartzen duela, hondamenditzat edo, ez? Delitu zantzuak ikusten dituela. Ez da guk esaten duguna, baizik eta epaileak esaten du, delitu zantzuak ikusten dituela, eta horregatik deklaratzera deitu du Núñez jauna. Baina oraindik egia esan, joan zen asteartean bere dokumentazioaren bila, eta orduan, 22an egin behar zen galdeketa hori, denbora faltagatik eta ez da egin, atzekatuko da, ez dakigu noiz arte, guk ez daukagu beste berririk hori baino, eta orduan berriro deitzen diotenean deklaratzera, edo orduan notifikatuko digute, baina momentu honetan daukagun berria hori da. Zergatik deklaratu Bueno, bidali zioten dokumentazioa bere bulegora, Unibertsitateko bulegora baina omen zegoen,
Eta orduan atzeratu da, prozedura guztia, gero joan behar izan du berak dokumentazio horren bila, pasatu dira egun batzuk, eta orduan ja oso justo gelditzen zen, 22an berak aztertu dokumentazio hori eta hola, eta 22an galdeketa egiteko horregatik.